Josefinek lokatzen zikitzen zuen zapatak eta maitzak gainean uzten zituen. Eta behatzak platerrean sartzen zituen. Gazterriak zintzilikatzen zituen leihotikan eta liburuak lurrean jartzen zituen. Egun batean maitagarria ezagutu zen ordeinatu eta txikunduko zubitzazan zure nahiarekin jolatzera lorategia. Berzu lorategia. Eta putitxa etorri zen. Eta txoitxo atetan zartzaka. Txuexaran dira naia? Begiren niri zuma zerrazila. Kalutxo bat edan zen. Txuexaran dira nik garian antzaitzia nago. Eta zoan ziklia. Antzikia. Begiratzen zikua. Eta txerria etorri zen. Kaixo, naia, lokatzen gara txuan eta bero lokatzen gara putuetan bainatu nahi eta gero lokatzetan etxan nahi. Eta maitagarria etorri zen. Zure gela ordenatu eta txikon dugu. Zema ezu txerriaren grupuan edo nirekin etorri eta garbia izaten ikasi